zer dala eta ez dala. Ai, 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 gume gaiztua. Lau bat berri eliza bat eta frontoi bat, danotako eguna heldu da. Duela hilabete batzuk kaleratu zuen bere lehen maketa Lekeiteko talde honek, bere izena Ume Gaiztoak eta datu bitxi bat, euskaraz ezakien bakarra taldeko kantaria da. Eta komo zera mate zu euskararen roioa? Nik oraindik ez dakit euskara, baina hakan ikasten nahi. Preso daude, Israel deitzen dan espetxean. Hil dituzte, berri deitzen dan orden zarrean. Begi, bazbi daude, zapi, baten adi, harri, atzo dio, Israel da soldaduari. Palestina, intifada, Palestina, harririk harri. Barrikadan entzun dira, intifadara deitzen oiuak. Ezin dituzte zapaldu, ustezko herri aukeratuak. Begi, bazbi daude, zapi, baten adi, harri, atzo dio, Israel da soldaduari. Begi, bazbi daude, zapi, baten adi, harri, atzo dio, Israel da soldaduari. Israel da soldaduari. Bere lagunok, aktiboki eta konpromisoz antolatu dugu hau, baina antolatu dugu bere erara. Eta zer da Jokinen erara? Jokinen erara da herriko ekimen desberdinetan parte aktiboa izan da, konpromisoa hartuz, konpromisoa hartzea, hori izan bere erara. Aitzindaria zen Lekeitioko intsumiso munduan. Partaide zuzena Amnistia mugimenduan. Iraultzailea kultura munduan. Bai musika, xake, argazki taldean.
belarrei begira, gaur ziur jokinenak, ai, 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 duela dizdira. Hauek ustelak dira, ta ardi galduak, esan digu albotik mutillo erraztuak, guk erantzun diogu lasai abetuak, zuek formalak eta ai, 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 ai. Guztia, deskantzen atzetik, hainbat alditan ez esan diguten, txalalala, zerua eskaintzen, gutxu baten truken, eta eurak diote gaizta zarete gu berri zen, eta eurak diote gaizta zarete gu berri zen, alaba guztia,
neskatzen atzetik. Taibat alditan ezetz esan digute, txalalala, zerua ezketzen, musu baten truke, eta euran diote gaiztak zarete gu berriz ez, eta euran diote gaiztak zarete gu berriz ez. Batzuentzat gaba hotza bestentzat bero, batzuek gaizki eta besteak hobeto, gaba maizpera doa dagoeneko, boka muturrak aldean egura hemen dago. Gaba guztia, neskatzen atzetik, Taibat alditan ezetz esan digute, txalalala, zerua eskeitzen, musu baten truke, eta eurak diote gaiztak zarete gu berriz ez, eta eurak diote gaiztak zarete.